Bueno, eta hori etorri Gabriel Aresti Institutuko antzerki egunera. Kurtso hasieratik egon gara antzerki hau prestatzen, bai? Eta gaur heldu da eguna, eta disfrutatuko duzue, historia bat ikusiko duzue, Gernikaren inguruan. Gernika esaten badizuet, zer etortzen zaizue burura? Konpaldaketa, oso, bale, listo? Eskerrik asko? Bale? Bueno, kurtso zoan zehar ikasi dugu zelan egiten den antzerkia, beste gai batzuen inguruan hausnartu genuen eta erabaki genuen Gernikaren inguruko historio bat kontatzea. Gernika entzuten dugunean askotan etortzen zaigu burura, zuk esan duzu moduan, bombardaketa. Baina beste puntu batetik hartu dugu Gernika herriko historioa. Ados? Orduan, oso urduri daude, orduan eskatuko dizuet mesedez animatzeko txalo zaparra da erraldoia batea eta disfrutatzea. Zuekin Gernikako portalean ikuskizuna. Txalo ero bat. Seguro hemen dela? Bai, oso argi daukat. Urriko azken astelena Gernika. Baiet. Hainbeste jendearen artean ez da ondo entzuten. Elkartu gaitezen. Bai, bagoa. Eskerrik asko etortzearren. Adi izan dugun azkarren hartu dugu trena. Pero venga, va, así cortatzen. Goizetik etorri naiz amarekin Gernikara, urtero bezala, eta ohartu naiz. Hau zen amonaren urteko egunik maitatuena, urriko azken astelena. Eta, txas, bombilla piztu zaitu. Hemen izan behar da. Ostras, bihar izarrak bat denez, jaitako bostabena eta zaudiak. Horregaitik etorria izan dugu, eta kasualitatea, gaur da egunak. Amonain aurretik esan zidan, ospatu bizitzak dara. Une eta hitz egokia. Esaten baduzu, portale bat egiko zaizu. Eta bere irribarre bihurriarekin betirako jantzen. Guzurekin gaude, Clara. Baiet zigor, bizitza luzea eta oparoa. Nondik hasiko gara? Pentsatu. Clara, Gernikako barra. Zer gaitik? Googleen sartuko ditu. Clara, Francisca. Lapsurako monjen konbentu bat dago kontetxaren alboak, Santa Clara kaleari.
3. Argi dago, Amona Delfina oso hurbil gaude. Auditoriotik gora juntetza inguratu eta bere konpontzen. Ba, guazen. Itxaren. Zer gertatzeko zein izango da hitz egokia. Gernikan gaude, adibidez, Picasso. Aritza, gernikan nola. Elai, dantzataldea, Samuel Olaeta, Josendaria, edo Azoka. Lai, Tontoia. Azoka. Astra. Ostra, badakit! Zein. A lo jomoraz, Zer. Harry Potterrek ateak irikitzen baditu, portale bat irikitzeko ere balioko du. Amona Delfina probatzeko izango didate. A lo jomora. Amainak izango dira laster, kanpaiekin batera zan behar dugu. Nola da, zizu? Pelikuletan horrela da, egun zendia, iarri betearekin, kanpaiekin batera, atmosfera magikoa behar dugu. Bueno, venga, va. Hamar, bederatzi, zortzi, zazpi, sei, bost, lau, hiru, bi, bat, 0. A lo jomora! Ba, ez da zertatu. Jose Miguel ekatea zuen, oso izkera leguna. Hau da gaztiak precisamente, ukipea leguna. Altza dezagun San Antonio, gorda beraien eguna. Gaur gogotzikin dago itzututa, orduko nere laguna. Zai izagun orain, gure barreneko zua. Jalai, zerrekikako maizua. Maizua, guretzat kea, txingarra eta zua. Ona, zegarra, galerako irakina. Maiteke, guko bedu eguna kantan astea. Amaituko alda. Hori duk eta, zuk beti daukazun erantzun eder. Eta hori gerra. Maiteke, guko beduko eguna kantuan astea. Ez dago besterik berra. Lujanbio botako lituzke bertso eder. Bai, Lujanbio handia. Gura baina zutarra. Bera irabazi eta gerra nertzuketan bihotza dituzkera. Bake zarea zen eta. Zer gertatu da? Barkatu, zer gertatu da nahi? Hemen, dena eta ez. Dena dago aldatu da. Eta zer erraldatu. Orain txerretan lagunekin nengoen. Orduan ez dira urrutik biliko. Merkuri interior urbilko bat beharko dugu. Merkuriera, handik etorri gara. Aizu, ez zara bertu zara izango, ez da? Ni, bai. Zein da zuretzat bertsolari honena? Lujanbio, claro. Bizkaitar honek bat du munduaren berri. Ni bezala. Baina ez aldapena izan Lujanbio pil izana? Nori dela? Lujanbio handia. Ez alda berria heldu Gernikara? Ba, gaur dauka bertso zagira Merkurio iturriaren aurrean. No, Gambio, arra jotzen ari zara. Ba, programan dator. Eguerdiko ordubiletan da zaioa. Lujanbio defuntua Gernikan, jainkoa zagoa gaitzala. Igor, Clara, zer gertatu da? ez daki, Lujanbio dela diote. Barkatu, zuen izenak? Eulogio, Loyola Bataioiko udaria. Severo, bitxaskundekoa. Bagu, Clara eta Igor, Amorebietakoak. Aizu, berkitaren baina.
Bai. Nola demontre egun gara Lujanbio izan? Azkarra zen. Estatu kolpea zitorrela zen dut bat baiten eta agunde zazik. Hori bai azken puntu hona, bizitzaren bertsoa. Zerra zekin nune umorea ipini behar zailo kan. Guazen dut. Etxetik kanpo gaude, noiz arte jakingo bagiru. Eta zuen? Gutre etorri gara eta etzerakoak bueltan. Gandeko mesara etorri zarete. Rakakizita. Bueno, elkari guztuko da. Jainkoak zalo gaitzan. Hor, Clara. Igarki. Ondo zaude? Bai, eta zuen? Ondo. Venga, guazen hemendik. Guazen goire merkera. Egunon, Fernando. La zona estamos después de un rato para Nervia. Nera ver que fue la verdad. Contesta por bien a la rosa. Eta Martadero komisarik ana gordeko izkiago. Eta bereia sakin bere zimak dutera kanerako. Alzinatzen du. Barkatu, eski azterra izenean. Hori. Dara bere lekuela da. Eta nika mejorak egiteko diru ematen badigu, Eta gaztea, zemuz, eta lada. Ondo, dena ondo. Bueno, erizeniko zego gara. Ero arte. Mirarte. Aizu, barkatu zu, ez da zeko berturerik hemen? Kantura. Bai, ez du hartzen, aizona da. Enrique Ferretia naiz, eta segura ez dut horrela egin ikusi. Pantalla taktila, wifi, internet, TikTok. Guatzen ez du. Amore bietakoak. Ere, nire Don Angelen zain nago, itzasoko patroia izan zen kuikatu zen arte. Ezauna herrian hainbat entzerretan dauzkala. Beti zerbait du. 10 metro gozoa. Arrokaz gehitzeko. Plastikozko boltsa bat nahi duzu gordetzeko? Plastikozkoa. Ere, plana dituzu. Irane, zer akaso egarri eprakekin? Plastiko. Hau, ez papera, ez zumeta, ez tatera ere. Ego zete da moto hau. Barkatu. Lagunok, portale bat zeharkatu dugu. Ze? Denboraren portale bat, espazio denboraren distortzio hiperdimensionala. Harry Potterrek bezala. Gara ezberdinen artean bidaretzeko aukera ematen du. Zer esan nahi duzu? Gernikan gaudela orain, baina iraganeko egun batean. Orduan, leheniko zen dugu gudariak. Benetakoak ziren, gerran gaude. Que la fuerza nos acompañe. Ez dakite plastikoa zer den. Emakumea naizelako berekin agertu dira. Etxetan, telefonekin ez daukate. Orduan Lujanbio. Ez zen Maialen Lujanbio. Jose Manuel Lujanbio zen, txirrita. Claro, justu gerra horretik hil zen, txapelduna zela. Gara izaiak eta ilunak dauzkago horrekin. Laster egokiarenaren eta errazarenaren artean aukera izan behar dugu. Aldu tapelu. Guardan hemendik. Egunon, Fernando. Bai. Zerua irabazita daukatu. Zerua, itsasoa eta lurra. Biozkara bat daukat. Arrazoi bat dagoela hemen egoteko. Zer geratuko dela. Sandra Maria izan dago geldituko gara, handago herri osoa. Txe. Errepublikarrak ez. Ez gaude elizan. Herrian denok, edo hor, hemen gaude. Hango lurrak klarizenak dira. Eta horkoak Monteforteko kondernak. Gernikako arbola dauka hori menpetan. Zuek esarete bertuko. Amore bietakoa. Bueno, ni Eibarretik etorri nintzen arma fabrikara. Era madarikatu. Erduta gaude. Elizalboan,
fracas anchita. Hau bai nobedadea. Bueno, ikusiko du elkar. Begira, hasi dira lizatik ateratzen. ¡Cotus, cotus, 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 cotus! ¿Por qué me bajado más? Urrengo alabentzagoleko, bizitza ospatzeko. Laureana! Banoa! Zer, Clara, ondo zaude? Laureana da, nire Ramona. Hau, bai, hemen amoriretakoa, Tori. Nire galdetu nola, baina lortu dizu. Eta hau irudatzen. Ez esan izan. Abesti, egunero, abesti. Gaua etxen denean, Ez kafekoa, azukreko eskortxu bat, ta olioa, hau darioa, zakona izango alda, zoriren loa.
Zorruan. Hegazkinak datoz. Trena esan. Abestu, beti abestu. Abizua soiluetik. Segunda gauz. Apirilako 26. Maite zaitut. Bombardak Bombardak eta